beranduegi. Oye, Unai, ¿has leído esta noticia? ¿Cuál? Esta, la que dice que el gobierno de Navarra ha abierto un departamento para fomentar el castellano en las aulas. Ah, buena idea, ¿no? Sí, yo creo que ya era hora. Y de hecho, estoy pensando que ya es hora de que nosotros también empecemos ya a utilizar el castellano con normalidad en nuestro trabajo. Pues claro que sí, además con lo bonito que es el idioma. Joder, con lo bien que se come en España, joder. Eso que digas, pero poco a poco, que estas cosas no hay que imponer. No, Tampoco, imponer no, hombre. El castellano no hay que imponer. Primero con los niños, con los perros y suave. Eso, viene. Ongi etorri beranduegira, orain bai, iritsi da uholde independentista Gipuzkoara. Boto abertzale adina litro ur bildu dituzte eta horrek arazo ugari sortu ditu euritea jasi zenetik. Zubitzaile eta ertzainak ekin aritu dira erreskate lanetan. Zorionez, datozen egunetan ez du euriteak jarraituko. Bestalde, ETBek informatu berri duenez ez da hildakorik izan Kazeresko autodistribuan. Hauteskunde kanpaina hasi da eta horrekin batera beste uholde bat iritsi zaigu, inkestena. CISek egindakoak dioenez, PSOEk irabaziko ditu hauteskundeak Euskal Autonomi Erkidegoan eta PP-UPNek Nafarroan. Amaiurren emaitzak berriz honakoak izango direla esan dute. EAJak egindako inkestaren arabera berriz, Deia egunkariak irabaziko ditu hauteskundeak, edo alderantziz, Deiak egindako inkestaren arabera EAJ... Bueno, total berdin dio. Azkenik, Argiak egindako inkestaren arabera, Espainiako hurrengo presidentea, gehiengo absolutua lortuta gainera, izango da... Xabier Letona! Gora gure zuzendaria! Yolanda Barcinak epailearen aurrean adierazi duenez min handia hartu zuen AHT-ren aurkako ekintzaileek aurpegira bota zizkioten tartekin. Bere esanetan mundu guztiak baitaki merenge frantsesak askoz gogorragoak direla ohiko merengeak baino. Gu ez gaude ados baieztapen horrekin ez baitugu sinisten hain aurpegi gogorra duen inork min har dezakeenik... Ez da turroi gogorra botata ere. Ez da Gazteluko plazako kiosko osoa aurpegira botata ere. Ez da Aralar mendikate osoa botata ere. Hauteskundeetan gaude, mesez, Aralarrez aipatu. Tira, Maiurreko monolitoa. López eta Rodríguez direlako bi, alegia EAeko lehendakaria eta Espainiako presidentea, elkarrekin bildu dira beren etorkizun politikoaz hitz egiteko. Bileraren ondorio nagusia izan da, Rodríguez Zapatero arduratuko dela interraileko txartela erosteaz. Eta bukatzeko, Bizkaiko umeak pozik daude behingoz badakitelako nori eman behar dioten botoa hauteskunde hauetan. Denek Iñaki Antiguedaren alde egingo dute, horrela gabonetan opari gehiago jasoko dituztelakoan. Olentzero joan zaigu Madrila lanera. Asiskoren marrazki honek adierazten duen moduan, garai berriak datoz Euskal Herrira, eta berandu egiren lehiaketan ere aldaketak izango ditugu. Datorren astean ezagutuko duzue zuen parte hartzea ardatz izango duen atal berria. Bien bitartean, hurrengo aste artera arte duzue azken lehiaketa honetan parte hartzeko epea. Saria, Bilboko kafea antzokian bi lagunentzako bazkari mundiala. Horretarako erantzunak betiko postontzira igorri. Beranduegi abildua@argia.com. Animo alperrontziok! You've seen it before, we got no test for all aboard. Iraila izango zen, hitzak urtaro batetik bestera. Aria du izena Berri Txarrak taldearen 7. diskoak. Estatu Batuetan grabatu dute Ross Robinson ekoizle ezagunarekin ia 2 hilabete iraun duen prozesuan. Metal soinuetan aspaldi ez bezala murgildu da hirukotea, baina kontrastean inoiz baino hurbilago dago disko berria pop doinuetatik ere. Diskoa aurkeztu aurretik hitz egin dugu beraiekin Lekunberriko lokalean. Horda, lehenengo aldia egin duguna lan, benetako ekoizle batekin, kantuen inguruan bere iritzia eman duena, kantuen ataletan eta zatietan bere proposamenak egin dituenak, eta ez da izan inongo inposaziorik, eta musika gutxi gora bera berdintxu ulertzen genuen. Ez da 2 hilabete pasakasei horre beni zen,
ez da ultra ekoiztutako disko artifizial bat geratzen, ez da inondik ere ez. Zer nahi genuen ez gekin, baina zer nahi ez dugun hori argi daukago. Bada, uste ja inongo mozor hori gabe pop kantu bat, ez? Baina zuzenean sekulako rock aktitudea emango dioguna eta nik uste hain crescendo lako bat daukala. Eta gara, letra dela alkoholikoa eta bada disko honen beste alderditako bat, ez? Orain arte, igual berritasunetako bat hoixe da. Garela edertasunaren bila. Genean, normalean bakoitza bai talde bezala eta pertsonalki askotan egin behar duguna da aurre egin gure juntasunera, ez? Baina kasu honetan uste dut egin behar izan diogula aurre gure argitasunera, ez? Zeratik afrontatu behar izan dugu guan zegoen melodia eta poparen kutxi hori, ez? Eta ireki dugu atea eta esan, bale, sartu. Beti uste dut euki dugula bizkator, gu talde kainera gara, gu handagola, ez? Eta orduan eukien garai bat, non farri egiten genuen gure artean disko malokin, baina benetan zen, ze batzutan pentsatzen genuen ez genukan objetibidaderik gure lanean. Ez genekigun galtzen duzu, eitzen dagoentuak galtzen duzu la objetibitate hori, bakarrik ikus dezakezu perspektiba galtzen duzu eta baina normala da, eta bueno, karo, gure irurak lan egiten, ensaiatzen, gu bakarrik kantuak entzuten, eta askotan kantu erdiak entzuten, baina gure buruan genekin noraino iritsi nahi genuen, baina batzutan hori, igual bide erdian zain, hostia, que cojones? Ni bentsat da lehenko aldia esaten dudala hain argi. Jakitea edo sentitzea disko hau benetazkoa dela eta hostia, disko on bat dela. Betiko izango genuela aurretik. Hurrengo erreportajea hasi baino lehenago proposamen bat egin nahi dizuegu. Argiak dokumental bat aukeratuko du hilabetero eta dokumental hori eman nahi duten elkarte, talde eta pertsonen bila gabiltza. Euskal Herriko taberna, gaztetxe, kulturetxe eta euskaltegiak animatzen zaituztegu gure dokumentalak erakutsi eta hoien inguruan nahi izatera ekitaldi osagarriak antolatzera, esate baterako, solasaldi edo eztabaidak. Helburua Euskal Herri osoan kalitatezko lanak zabaldu eta euskarazko ekimenen inguruko bilguneak bultzatzea da. Eta orain, bai, hitzemandako erreportajea ikusiko duzue. Bide batez esan da oso tipo interesgarriak aurkeztutakoa. Janari faltaren arazoa ez dugun hori, jaten duguna bihurtu zaigu problema. Otordu bakoitzean sustantzia kimiko kutsagarriak hartzen ditugu, eta horietako asko luzaroan itsatsita gelditzen dira gure gorputzetan. Mokadu bakar batek ez digu kalte egingo, baina zenbat garren mokadutik aurrera hasi behar dugu keskatzen? Janariz eta edariz betetako apalategi hauek dira, enpresa erraldoiek kontrolatzen duten prozesu baten azken katebegietako bat. Sistema horren ondorioetako bat da, elikagaietan gai kutsatzaileak agertzea. Bedietan agertzen diren kutsatzaile gehienak konposatu kimikoak dira. Diosinak, metalastunak, pestizidak. Bigarren mundu gerra amaitu zenetik 1.000 molekula asmatu dira, horietako asko kantzerigenoak, eta kopurua gora doa etengabe. Sustantzia horiek gure ingurumena inbaditu dute, eta elikagaietan ere agertzen dira. Industria kimikoaren bozeramaileak saiatzen dira horri garrantziak kentzen. Argudiatzen dute sustantzia horien kopuru txikiegiak hartzen ditugula. Baina sustantzia horietako asko biometagarriak dira, alegia, gorputzean pilatuz doaz. Behin barruan daudenean oso zaila da botatzea. Horrek hankasgora jartzen du elikagaien industriak erabiltzen duen argudioetako bat, eguneko dosi onargarria. Esangabe doa eguneko dosi onargarria kontzeptuak ez daukala zentzu handirik organismoan etengabe metatzen diren konposatuez ari garenean. Kutsatzaile toxiko iraunkor esaten zaie hoiei, eta elikagaietan ez ezik, mota guztietako kontsumorako artikuluetan daude. Cuando los días hayan pasado y a la noche ha
Kutsatzaile toxiko iraunkor horietako asko pestizida eta herbizidak dira. Izan ere, elikagaiak ekoizteko sistema intentsiboaren ondorioz, gero eta produktu kimiko gehiago erabiltzen dira nekazaritzan. Zenbait adituren esanetan, olako sustantzi ez dakiguna nahikoa izan beharko litzateke kontrol zorrotzagoak esartzen hasteko elikagaien alorrean. Antibiotikoak dira beste arazo iturri bat. Herrialde askotan, abeltzaintza intentsiboa egiten duten enpresek sistematikoki ematen dizkiete antibiotikoak aberei, gaixo egon ala ez. Horrek ondorio larriak ditu. Bakterioek erresistentzia garatzen dute antibiotikoen aurrean, eta oso aldaera arriskutsuetara evoluzionatu dezakete. Osasunaren munduko erakundeak esan duenez, egoera hau da giza osasunerako mehatxurik handiena gaur egun. Elikadurarekin zerikusia daukaten intoxikazioak ohikoak dira munduko herrialde gehienetan. Urtero mundu osoan, 1.500 milioi lagun gaixotzen dira jaten dutenaren erruz. Hoietatik 3 milioi hil egiten dira. Eta aste honetako Argia aldizkarian Inigo Iruin abokatuari egindako elkarrizketa dakarkigu azalean. Gainera, Irlandan izan gara, derrin hango gatazkaren zauriak nola sendatzen diren ikusten. Ezatekeen posible arabiar udaberria teknologia berririk gabe. Hala ere, teknologia berriek eurek bakarrik ez dute deustarako balio, atzean pertsonarik ez badago. Hori da Al Jazeerak egindako dokumental honek azpimarratzen duen ideia. Images of Revolution edo Iraultzaren irudiak. Mundu osoan ezagun egin diren irudiak grabatu zituzten pertsonak elkarrizketatu dituzte. Gehien bat ikasle eta ekintzaile politikoak. Une egokian, leku egokian eta eskuan sakeleko telefonoa edukitzeak zer tentsio, beldur eta zoriona eragin zien azpimarratzen dute. Irudiak armak bezalakoak dira. Erregimen bat bota dezakete, dio elkarrizketatuetako batek. Eta esaldi horrek lan osoa laburbiltzen du. Lana arabieraz dago, baina ingelesezko azpidatziak jarrita dauzka. Ingelesa edo arabiera ulertzen dutenetzat lan txukun eta gomendagarria. Eta bide batez, albisteak 2.0 saioko lagunek eskatu zuten bezala, guk ere Al Jazeera euskaraz eskatzen dugu, halako lanez gozatzeko. Olentzero joan zaigu Madrila lanera. Intentzioarekin Euskadi askatzera. Abitu duanean Rajoy jaio dara. Horra, gure antigüedad. Bizarra aurpegian du.